gaizkin eta erio. Egun batean, ingume, gaizkin eta erio genioak sutondoan zeuden hiruetako zein ote zen indartsuena eztabaidatzen. Nik zuek baina gaitza gehiago sortzen dut, esan zuen ingumek. Baina nik sortzen ditudanak larrienak dira. Gogoratu ni naizela ez ezagunak diren gaitzen sortzailea, erantzun zuen gaizkinek. Zaudete isilik, ni zuek baino indartsuagoa naiz eta, eriok. Nik eriotza sortzen du zuzenean. Apustu egiten dizuet pertsona bat horren beste ahultzeko gaitasuna dudala mugitu ezinik utzi dezakedala, esan zuen ingumek. Nik zue baino poderetsuaga naiz, erantzun zuen gaizkinek. Apustu egiten dizuet edozein pertsona esnatu eta bere esnatik ateratzeko gauza naizela hiltzorian dagoela sinestaraziz. Zaudete isilik, ni naiz hiltzeko gaitasuna dudan bakarra eta, esan zuen eriok serio. Horrela, hiruak elkarrekin familia baten etxera joan ziren. Egunez familia horrek osasun ona zuen. Familia mugitua, alaia eta langilea zen. Baina gau hartan, lo goxo bat izan beharrean ingumek agindu bezala lanari ekin zion eta familiak hark ez deskantsatzea eta auleriak jasotzea nahi izan zuen. Horregatik bere ahoan, banan-banan, etxeko guztiei ahoaren gainean jarri eta arnasa xurgatzen hasi zen ia arnasarik gabe utzi arte. Ondoren sukar handia eragin zien baita eztarriko min handia ere. Kongestioa, mukiak, estula eta itolarria sentitzio handi bat eraginez. Ingumek pozik zegoen egindako lanarekin. Jaikin bezain bazekien familia hark ez zuela batere deskantsatu gau hartan eta ondorioz egunez gaixorik eta indarrik gabe egonen ziren. Biharamunen goizean ingume pentsatutakoa pasatu zen. Ohetik jaiki zirenean indarrik gabe zeuden. Nekaturik, zurbil eta oso gaizki sentitzen ziren denak. Halako egoeratarako lehengo zaharrei ikusitako erremedio bat ikasi zuten familiak indarrak hartzeko moduko botika bat alegia. Esne bero-beroa esti goxoarekin eta itxurusa infusioa. Ondoren sendabelar ezberdinak hartu eta bular gainean jartzeko kataplasma batzuk prestatu zituzten. Erremedio guzti hauekin sutondoan eseri ziren izerditan blai egon arte. Modu honetan, gorputzean zuten zikin guztia botako zuten. Gauean familia goxo-goxo lo hartu zuen eta ingumek handik ale egin behar izan zuen etxita familia indarberritu zelako. Ingume desagertu bezain pronto gaizki sartu zen familiaren etxean denak lo zeudela apropetxatuz. Oheko burkietako lumak hartu eta oilar itxura harturik familiaren estarriak estutzen hasi zen arnasa hartzeko prozesua galaraziz. Itu egin behar zutela zirudien. Baina denak bizirik atera ziren. Esnatutakoak amak horrela esan zuen. Aurtengo negua iazkoa baino aukeragoa dela dirudi. Berriz ere ostu naizela uste dut. Ikaragarrizko estarriko mina daukat. Niri ere gauza bera gertatzen zait, erantzun zen aita. Gainela, luma zapurea daukat hauan. Baita nik ere, esan zuen amak. Eta gure umei ere zerbait pasatzen zaie, eztur batean daude eta. Orduan etxeko zaharranak amonak eman zien irtenbidea. Nire amaren amak bazuen erremedio bat halako kasuetarako. Hark burkiak erretzeko esaten zuen modu horretan burkiekin batera gaitzak ere erretzen zirela. Jende zaharra oso jakintsua da, esan zuen aitak. Hortaz, zure hitzei kasu egin eta esandakoa eginen dugu. Eta hala egin zuten. Burkiak erre ondoren familia askoz hobe sentitzen zen eta gaizkinek ere ale egin behar izan zuen etxe hartatik. Erio pozik zegoen apustua irabazi zuela pentsatu zuelako. Ingume eta gaizkinen alde egiteko lana izan zutenez bere burua irabazle ikusten zuen.
Gau hartan familia osoa lotan zegoenean etxean sartu zen. Eskua luzatu zuen familia berarekin eramateko asmoz, baina orduntxe etxe jaun sartu zen gelara eta bere lana eten behar izan zuen. Nor zara zu? Galdetu zuen Eriok. Etxe honetan bizi zen arbasoaren espiritua naiz. Etxe honetan bizi diren guztiak nire babesean daude. Horregatik hemen naukazu. Ezin izango duzu deus txarrik egin. Hitz horiek entzun ondoren, Erio eta etxe jaun borrokan hasi ziren, familiako kideak beraien aldera tira eginez. Amore eman ezazu Erio, ezin izango didazu irabazi eta gainera jakin ez nagoela bakarrik. Memento hartan etxe jaun gehiago azaltzen hasi ziren. Asko ziren etxe hura zaintzen zuten espirituak. Borroka gogor baten ondoren Erio garatzea lortu zuten. Lotxaturik denbora luze batean etxe hartara ez azaltzea erabaki ondoren ale egin zuen handik. Eta horrela izan zen 3 genio hauek galtzaile bihurtu zirela. Geroztik familia horrek osasuntsu eta pozik bizitzen jarraitzeko aukera izan zuen.